Geoparke figura hori da UNESCO ematen duen errekonozimentu bat, geologiaren ikuspuntutik nazioarte mailan garrantzia dakan toki bat. Nola heltzen da orduan itsasaborra ingurunera, orokorrean esaten da 80% lurretik datorren. Beste 20% etortzen da normalean itsasoan. Eta itsasoan ere ikusi dugu, haizeak, korronteak eta olatuen indarrak ere laguntzen duela plastiko hori txikitzen. Orduan zer gertatzen da? Plastiko handi hori txikitzen doan heinean, azkenean makroplastiko batetik edukiko genukela mikroplastiko bat. Ez zaio inori gustatzen hondartza zikin batean bainatzea edo ibiltzea. Ez zaio inori gustatzen surfean aritzen denean plastikoz beteta egotea. Azkenean globala da, mundu mailan dagoen problematika handi bat. Itsasoan da metatzen den tokia, baina mendian ere ikusi da glasiaretan, Everestean. Egunon, danoi eskerrik asko parte hartzeatik ekimen honetan. Nik gaur, Kilian Jorda Fundazioan izenean hitz egingo dizuet pixkat, eta azaldu aurretik gauzak ingo dut, fundazioan inguruko azalpentxo batzuk emango dizkizuet. Kilian Jornet Fundazioa sortu zen 2008an, Kilianek berak sortu zuen, hezkuntza eta sentsibilizazio planetan edo arloan egiten duen lana eskolakin, institutu eta unibertsitateakin, sortzen dituen tailerrak eta hitzaldiak. Eta horren barruan dago Running Minds, hau bezalako ekimenak. Running Mindsak azkenean dira, gaur elkartu gehan bezala, lasterketa ibilaldi komunitarioak, nun korrika uztartzen den, gai baten inguruko tematika batekin, ez da? Eta pixkat sentsibilizazio bat sortu, interes berdinak dazkaun pertsonen inguruan, eta gure kasuan gaur mikroplastikoan duten eragilean biodibertsitatean landuko dugu. Egunon, Ainara naz, sobenako batzuk igualmentik korrikalari bestera zeltxeta estazule. Eta, gaur nator normalen izanean, eta bere filosofia da, bidean zehar, harik eta aztarna gutxien guztia, eta horti datorbe bai, jausari, baina normalen lema hori ez, your path, no trace, bai, zure bidean, harik eta aztarna gutxien filosofia hori. Eta, beste ibarik. Zu? Geoparke figura hori da UNESCO ematen duen errekonozimentu bat, ez? Geologiaren ikuspuntutik nazioarte mailan garrantzia dakan toki bat. Geoparke txiki bada, beste geoparke batzuekin eta konparatuta, eta hemen 80 kilometro karratu, baino ez dira, ez? Txiki-txikietako bat. Ez dakit, egongo da beste bat hain txikia. Eta pixkat hartzen ditu, Deba, Mutriku eta Zumaia, udalerri oso.
konturatu behar gara gure bizitza plastiko zinguratuta dagoela, ez? Hasiera batean, orain dela urte asko, bizi ginen harriaren aroan. Gero brontze aroan, industrializazioa, eta orain esan daiteke gaur egun plastiko aroan gaudela edo plastiko zinguratuta. Orduan plastiko horrek gure bizimoduan zelako eragina daukan eta zelako kalteak ere sorpitzazkeen ere ikusi behar du. Plastikoa ez da txarra berez, plastikoa iraunkorra da, plastikoari esker gure bizikalitatea asko betu da, baina ere kontutan hartu behar dugu dagoela plastiko mota bat dela erabilpen bakarrekoa, eta hori harin produzitzen baldin bada, eta gero denbora luzez degradatu behar bada, naturan metatzen joango da eta naturan efektu kaltegarriak sortuko ditu. Nola heltzen da orduan itsasaborra gure ingurunera, orokorrean esaten da 80% lurretik datorrela. Beste 20% etortzen da normalean itsasoan. Orokorrean itsasoan esan daiteke ere gainazalean 15% metatzen dela. Lehen aipatu dut plastikoak flotagarriak direla, dentsitate basukoak, orduan askotan 15% da guk ikusten duguna. Baina gainontzekoa egongo da 70% itsasoan doan, ze plastiko horrek dentsitatea galtzen doa, bertan itsasten dira biofoulina edo beste materia organiko batzuk, eta egiten dutena da partikula horretan itsatsi, dentsitatea handitu eta azkenean ondoratzen da. Orduan, 70% itsasondan dagoela esan daiteke. Eta gainontzeko 15% normalean agertzen da gure hondartzetan. Eta itsasoan ere ikusi dugu, haizeak, korronteak eta olatuen indarrak ere laguntzen duela plastiko hori txikitzen. Eta orduan zer gertatzen da? Plastiko handi hori txikitzen doan heinean, azkenean makroplastiko batetik edukiko genukela mikroplastiko bat. Eta mikroplastikoa da, definizioz, mikra batetik 5 milimetroko neurri tartea daukana. Hau da, gutxi gora bera, hauts partikula batetik, sesamo hasi baten tamainara. Zatitxo batzuk ikusi ahal izango ditugu begiekin, baina beste batzuk hautsa bezala oso txikia dira. Baina benetan kaltegarriak direna, dira mikra batetik beragokoak, hau da, nanoplastikoak. Nanoplastiko horiek nahi daude, gure airean, guk arnasten dugu eta gure birikitan topatu da, eta nola ez, uretan, edaten dugun uretan ere agertu da, hainbat elikagaietan, eta zer esanik ez, guk kontsumitzen dugun janari askotan, berez, plastiko batez estalita dago, eta plastiko hori berotzen baldin bada, horre ere partikulak degradatuz doaz. Eta gero, ere, aipatu behar da, 2 mikroplastiko mota daude. Bat, izango litzateke primarioak edo lehen mailakoak eta bigarren mailakoak. Lehen mailakoak izango dira, guk gizakiok sortu ditugunak. Hauek batez ere, ekoizten dira industriarako. Normalan izaten dira olako peletak, deitzen dira olako bolita txiki batzuk, edo bestela mikroesfera batzuk ere izan daitezke, kosmetikoetarako, purpurina, esfolianteak. Bigarren mailako mikroplastiko hauek eratzen dira handietatik eratorrita. Hau da, degradazio bat pairatu dute eta normalean beti izaten dira oso irregularrak, kolorez berdinetakoak, askoz gehiago daude natura. Eta hor, edukiko genuke alde batetik fibra sintetikoa, eta hauek eratortzen dira gure kirol arropa guzti hauetatik. Nabadora bat jartzen dugun bakoitzean, hor milaka mikrofibra edo mikrozuntz askatzen dira, eta errekatatik itsasora joten dira. Gainera hauek kuantifikatzeko oso zailak dira, eta normalean esperimentok egiten direnean ikerketarako beti hartzen dira mikropeletak, esferak, gainera tamaina batekoak oso erraza guretzat manipulatzeko, baina benetan gero naturan ikusten duguna, naturara baldin bagoaz, normalean ez dira peletak agertuko, ez dira handiak agertzen, izaten dira mikrozuntzak eta oso txikiak. Erabailera bakarreko plastikoak izaten dira, oso errez airez iritsi aldirenak, eta gero haizearen bitartez eta ibaien bitartez itsasora heltzen direnak eta poliki apurtzen doazena. Epatu duzun pelet horiek, nola ez iaz honoratu Galizia. Eta hori, noiz behinka saltzen dira pilo bat, beti, ja, badia urte asko, azaltzen dira, baina gero eta gehiago. Baina ere, txigatzen bazate hor ikusten dian barra horiek guztiak, itxaslabarrak, ligatu ondoren, hor onduan utzi ditun arrastoak. Eta hor tartean daude putzuak, eta putzu horietan bizi dira alga. Eta plastiko txiki horiek hor geratzen dira kaltean. Eta hortik kentzea
kalte handia egin gabe oso zaila da. Azkenean globala da, mundu mailan dagoen problematika handi bat, eta ez da bakarrik. Itsasoan da metatzen den tokia, baina mendian ere ikusi da, glasiaretan, Everestean, Antartidan, toki urrunetan ere ikusi izan da, ez? Eta zuk ere esan duzu, bueno, kentzen dugunean zerbait ez dugu hainbeste egiten, baina kontutan hartu behar dugu, plastiko handi bat kentzen dugunean, milaka mikroplastiko kentzen gaudela. Geologoek nolabaiteko izena ematen dute eta jartzen diote marka bat bezala. Da, urrezko hitze bat. Eta Zumaian hor, itzurunen olako bi daude. Horrek esan nahi du, munduan, paso geologiko hori, garai geologiko hori ikusteko, dala tokirik onena. Algorriraino jaitsiko gara eta ningo batzen geldialdia. Ezai inori gustatzen hondartza zikin batean bainatzea edo ibiltzea. Ezai inori gustatzen surfean aritzen denean plastikoz beteta egotea. Eta mikroplastikoek 3 eragin edo efektu mota dauzkate. Batetik daukagu eragin edo efektu fisikoa, hori da denok gutxi gora bera ikusi izan duguna, askotan ikusiko zenuten foka bat lepotik erdi itota, sare batengatik, edo alkatraz bat mokoan sarea daukala, edo bestela manglariak askotan ere mamu sare horietaz guztiz estaldiak, eta hori argi ikusten da, kalte bat eragiten duela. Beste efektu bat, eta hau begibistan ez dagoena da, efektu kimikoa. Lehen esan duan moduan, plastikoak erabilera ezberdinak ukitzeko gehigarriak edo aditiboak botatzen dizkiote, eta aditibo hauek izan daitezke bere pisuaren 90%. Eta horiek azkenan oso kutsakorrak dira, eta poliki askatzen doazenean, badakigu kalte negatiboak dauzkatela. Eta bestetik ere dago efektu biologikoa, eta esan duen moduan, surfeko tabla bat izango litzateke eta bertan organismo litzazterra pegatzen dira, eta plastiko hauek flotatzen dutenez, alde batetik bestera oso errez garraiatzen dira, eta organismo hauek toki berrietara iristen direnean, batzutan inbaditzaileak izan daitezke, eta gero alterazio ekologikoak eragin sartu berria diren ekosistema horietan, ez? Adibidez, itsasdordokek edo plastikoa konfunditzen dutela txipiroi batzuekin. Orduan jaten dute, asetzen dira baina desnutrizio zintzen dira. Eta askotan gerta daiteke, dordokak ere jatea arrain bat, edo beste marrazo batek jatea arrain bat, arrain horrek jaten baldin baldu mikroplastiko bat, azkenean katetrofikoan zehar mikroplastiko hori metatzen joango da, ez da degradatzen. Ez da, kutsatzaile hauek ez dira degradatzen. Guk entzimatikoki ezin ditugu eskretatu gure gorputzen. Azkeneko tramo ingo dugu, hotelea. Lasterketan bidetik jungo geha, eta idoko geha Santelmo ermitara, eta hortik hotelea. Zapatik eta lagu itego eta gara maiketako.
baina lehenengo gauza izan beharko zena da, benetan behar dugu hainbesteko plastikoa, hainbeste produzitu behar da,